Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri, uztailak 31 dugu gaurkoa eta gaur gure azkenengo saioa izango da. Oporrak hartuko ditugu, magazinari dagokionez, lanean jarraituko dugulako, baina etenduko dugu magazina esan bezala irailera arte, beraz gaur saio berezia izango dugu. 3 elkarrizketa, hain zuzen ere, alde batetik Ruth Etxarte izango dugu Zentral Kafe Antzokiko komunikazio arduraduna, eta aste honetan hasiko duten abuztuko programa azalduko edo aurkeztuko digu. Abuztuan zehar, Kafe Antzokiko terrazan kontzertu ezberdinak izango dira. Ez bakarrik kontzertuak, baita dantza ikastaroak edo dantzatzen dantzarako elkargune bat. Gero xehetasun guztiak emango dizkigu Rutek. Ondoren Piraguismo Klubetik Inigo izango dugu eta zenolako ere egitaragua izango dute urtaro honetan kontatuko digu Inigok. Eta bukatzeko Xavier Loiarte etorriko da Nafarkup enpresatik. Kooperatiba bat da, Euskal Herria mailan, Nafarroa mailan egiten du lan Nafarkup, baina Euskal Herria mailan lan egiten duen Goienerren parte da. Goiener energiaren alde egiten duen asmorik gabeko enpresa da, baina gero hobeki Xabierrek azalduko digu. Orain hasiera emango diogu saioari gaurko efemerideekin. Gaurko bi efemerideak 2000 hamarkadan gertatu ziren, lehendabizikoan 2006 urtean Kuban. Fidel Castrok estatuaren buruzagitza denboraldi baterako bere anaia Raúl Castrori pasa zion. 2 urte geroago 2008 urtean hortik gertu estatu batuetan zer gertatu zen? NASAk Marte planetan ura aurkitu zuela adierazi zuen. Ezagutu ditzagun gaurko titularrak. Bihar Iruñeko erdiguneko merkataritza eta bertako bizilagunendako egokitutako aparkatze sistema berria indarrean sartuko da. Zabalgune inguruan 110 plaza gorri gehiago izanen dira. Eiri bozketa bidez, Sanferminetako su artifizial onenak bozkatu dira eta puntuazio berdinarekin uztailaren 11ko Danimarkako emanaldia eta uztailaren 14ko Castelloiko ikuskizuna bihurtu dira irabazle. Zuzeneko kudeaketaren bitartez eta herritarren onura ekartzeko politiketan erabiltzeko Ogasunak 221 milioi euro gehiago eskuratu ditu 2018 urtean. Nafarroak 3. urtez jarraian gastu sabaia gehitu du, superabita izan du eta zorraren interesen ordainketa ere nabarmen murriztu du. Elizalde Kontseilariak bere departamentuari buruzko 2018 urteko balantzean herritarren partaidetzan nabarmendu du. Lortutako helburuen edo xedeen artean hondakinen legeak klima aldaketaren aurkako ibilbide orria, tokiko administrazioaren erreforma, Red Explora Navarra sarea eta baita nekazaritza sektorea eta lurraldea landa garapenerako programaren erdigunea bihurtu izana daude. Nafarroan lapurtutako haurtxo baten inguruko ikerketa abiatu du Nazio Batuen erakundeak ustezko lapurreta Iruñeko klinika batetan gertatu zen 1985 urtean. Espainiako auzitegiek auzia artxibatu zuten. Iruñeko udal gobernuak ziklibilitate planaren 2. faseko lanen idazketa lanak esleitu ditu. Gaurko
egunkarietako azalak birpasatzeko unea. Goazen Diario de Navarrarekin. Lerroburu nagusian, Nafarroako autoaren sektorea dieselen zergak igotzearen beldur da. Alboan eskuinean Madrileko argazki bat dago. Taxi pila bat ageri dira Castellana pasalekua blokeatzen. Titularrak honela dio: taxistek Espainia osotik zabaltzen dute greba. Diario de Noticiasera pasako gara orain. Lerroburu nagusian hurrengoa irakurri daiteke. Nazio Batuen erakundeak Nafarroan lapurtutako umetxo baten ikerketa irekitzen du berriro ere. Diario de Noticiaseko argazkian Madrileko Castellana pasalekua ageri da taxiz beteta. Izenburu honek laguntzen du irudia. Taxistek greba egiten jarraitzen dute eta hiri handiak blokeatzen dituzte. Nafarroatik Euskal Herria mailara pasako gara egunkariarekin. Lerroburu nagusia Fermin Rodríguezen 78ko Sanferminetan zendutako Germán Rodríguezen anaiaren hitzek osatzen dute. Zigor gabetasuna iraunarazten da. Azaleko argazkian taxi batzuk daude Euskal Herrian ere taxilariak greban izenburupean. Bukatzeko hedabide euskaldun bat, Berria egunkaria. Azaleko lehendabiziko irudian Agus Hernan Foro Sozial Iraunkorreko koordinatzailea ageri da eta izenburuan bere esaldi bat jarri dute. Irudipena da bizikleta estatiko batean gabiltzala, pedalkada beti leku berean. Horren azpian bi albiste ditugu, lehendabizikoak honela dio: Mugabe osteko aroa hasi du Zimbabwek parte hartze handiko boz batzuen ostean. Alboan eskuinean Fagorrek Edesa likidatzea nahi du eta helegitea jarri dio orain arteko itunari. Horren azpian beste argazki bat daukagu, taxilarien protesta Madrilek baimenak legez arautzea hitzeman die izenburupean. Beherago, iskinean, ezkerrean, beste bi berri, migrazio krisia zer eskutatzen diguten eta zergatik. Berri bat baino gehiago hori iritzi bat da eta Omar Boudaoui sinatzen du. Alboan, Txema Larrea hilda euskal kulturaren aktivista sutsua, lan oparoa utzita ondare gisa. Eta bukatzeko hirugarren hobesan da argazkian bi dantzari ikus daitezke, dantza da iraultza izenburuarekin. Jarraitu dezagun aste honetako agendarekin. Gaur gaueko 10:00 Etxabakoitz parkean Iruñean Los Pitufos pelikula ikusteko aukera izango da. Sarrera librea da. Misteriosos que tenemos por aquí. No es asunto tuyo, cotilla. Aurreko pelikula gazteleraz izango da, baina bihar ere gaueko 10:00 Mendillorriko Antzirako parkean beste pelikula bat eskainiko da, dohainik eta euskeraz. Balerina pelikula edo ballerina filma izango da. Abuztuaren 12 arte Burlatako Udal Parkean Burlata Blues Festival 12. edizioa ospatuko da. Doakoa da eta genero honetan oinarritutako emanaldi ezberdinak eskainiko ditu. Ostiralean arratsaldeko 8:00 Burgoetako plazan kafe antzokiaren programazioaren baitan Last Infusion musika taldearen musikaz disfrutatzeko aukera izango da. Doakoa. Egun berean ostiralean gaueko 10:00 Burlatako kulturetxean Tarzan pelikula eskainiko da. Doakoa. Gaur zeroa lainotsu egongo da, euri txiki egin dezake ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura maximak nabarmen jaitsiko dira.
Asteazkenean zerua oso lainotxo egongo da, egunaren erdiko ordutan lainoak gutxitu egingo dira eta egunaren bigarren partean zerua laino gutxikin geratuko da. Goizean goiz baliteke tantaren bat botatzea. Ipar ekialdeko haize ahul bizia ibiliko da, temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maximak gutxi edo nahiko igoko dira. Berriak ikusteko unea. Goazen lehenengo Orkoiengo albisteekin. Orkoienen festetaz disfrutatzeko joan eta etorri edo Boibengo gazteleraz autobus zerbitzua eskainiko da. Pasadeen asteburuan adibidez Garesen txanda izan zen eta aste honetan Lizarrara irtengo da autobusa. 11 berriz Agoitzera. Bestalde gaur Mendikur kirol instalazioetan gauzatuko den igeriketa ikastaroetan edo kurtsoan izena emateko epea itxiko da. Klaseak abuztuaren 6-tik 31-ara, abuztuak 31 barkatu, burutuko dira eta puntatzeko Mendikurrera jo beharko da. Ez hori bakarrik, gaur umeendako euskarazko ekintza bat eskainiko da. Ipuin kontalari saio bat hain zuzen ere. Arratsaldeko 7etan izango da hitzordua igerilekuetan. Halaber edo eraberean, ostegunean arratsaldeko 7etan ipuin kontalaria izango da berriro ere eta animazioa Zurramakeilo izenburupean. Sarrera librea izango da. Berriozarrera pasako gara, ea zenolako albisteak ditugun. Berriozarren lanpostu ezberdinetan zerrendak osatzeko deia egin da. Eskaintza anitza eta zabala da. Alde batetik klarinete eta gitarra irakasleak bilatzen dira, baina baita udaleko garbiketarako zerbitzu anitzetako 2 peoi. Obra eta zerbitzuetako buru bat bilatzen dute ere. Epeak eta bestelako informazioa edota xehetasunak kontsultatzeko udalaren webgunera jo dezakezue. Burlatara pasako gara orain. Abuztuaren 5era arte, aurtengo jaien edo besten txupinazoa nork jaurtiko duen pertsona edo entitatea aukeratu ahalko da. Hautagaiak Larratz dantza taldea, Burlatako musika banda kulturala, Espainian Xabalina jaurtiketan irabazlea izan den Usua Modrago López eta Burlatako lehen udalbatza txikia dira. Bozketa webgunean 012 barkatu telefonoan, udaletxean edota kultur eta jaietako patronatuan egin daiteke. Abuztuaren 2tik 12ra, 12. Burlata Blues jaialdia ospatuko da lehen agendan aipatu egin dugun moduan. Zinema eta kontzertuekin genero honetaz disfrutatzeko aukera bikaina izango da. Abuztuaren 18an, geroago, munduko arrozak deritzen ekitaldia ospatuko da Burlatan. Xedea edo helburua elikagai honen bidez kultur ezberdinak partekatzea izango da herria topagune bihurtuz. Platerrak prestatu beharko dira eta kuadrilek edota elkarteek abuztuaren 10era arte izango dute izena emateko aukera. 6-76-68-72 telefonoan edota diversidadabildua.burlada.es postan. Bestak gertu daude eta udalak genero berdintasunaren aldeko kanpainaren barne jai lasaiak erasorik gabekoak alegia aldarrikatu ditu. Protokolo bat prestatu du herritarrendako udalaren webgunean kontsultatu daitekeena. Burlatan edo burlatarekin jarraituz, euskara ikastea diruz lagunduko da. Aurreko ikasturtean 2017-2018an alegia klaseak jaso dituztenendako bekei buruz ari gara. Eskaerak irailaren 1-tik 30era aurkeztu daitezke. Bukatzeko goazen Iruña hirira. Iruñeko udalaren akzio sozial alorraren edo sailaren zuzendaritzak aldaketak izango ditu. Tokiko gobernuaren batzordeak zuzendari eta idazkari tekniko berri batzuen izendapena onartu egin du. Horrela, Idoia Saralegik Marisol de la Nava zuzendari ohia ordezkatuko du eta bestalde Jesus Maria Paskalek Margarita Moreno Fernández teknikari ohiaren lekuan egongo da. Iruñarekin jarraituz, Trinitarioseko Pamp
track pista berriak 30 roller eta altuera ezberdinetako 6 salto izango ditu. Baita 12 urte baino gutxiago duten umeendako edo aurrendako zonalde bat ere. Proiektuak Pump Track SLU enpresak burutuko du 157.786 eurorekin. Udalak bultzatutako partaidetza prozesuak eta espazioak babesteko helburuekin, hiritarren partaidetzarako dinamizazio zerbitzuaren kontratua esleitu egin da. Aurten 75.576 euro bideratuko dira honetarako eta 5 pertsonek osatuko dute taldea. Aste honetan, asteazkenean bihar, Gazteriaren etxeko zerbitzu digitalak irekiko dira berriro ere. Honela, Zibergela eta Iruña Gazte Marker Space izena duen hezkuntzarako robotika laborategia martxan jarriko dira. 2018ko lehendabiziko 6 hilekoan 5.600 gazte erabili zuten zerbitzu hau eta abuztu osoan zehar egongo da funtzionamenduan. 14 eta 30 urte bitarteko gazteei zuzenduta doakoa izango da. Ostatu eta sukalde lanetarako persona bat behar da Iruñan kurrikuluna bidali rotxabar@gmail.com elbidera. 2 gelzero behar dira Iruñan kurrikuluna bidali partes@sigrek.es elbidera. Giza hezitzailea behar da lanaldi osorako gaueko txandan lan egiteko. Kurrikuluna bidali sp badlau4082@gmail.com elbidera. Arategi saltzailea behar da lanaldi erdirako goizez. Kurrikuluna bidali pradofernanda@gmail.com elbidera. Sukaldaritza eta garbiketa lanetarako 2 langile behar dira lanaldi osorako astelehenetik larun batera. Kurrikuluna bidali hosteleria-selección7@gmail.com elbidera. Haur eta lehen hezkuntzako 4 irakasle behar dira Iruñan. Kurrikuluna bidali pedro.lopez@aloaspain.com elbidera. Altzari muntaketarako persona bat behar da, 1 eta 3 urte tarteko esperientziarekin gutxienez. Kurrikuluna bidali montajes.dobaiko@gmail.com era. Kontabilitate lanetarako 2 langile behar dira Iruñan gutxienez 5 urteko esperientziarekin lanaldi osorako goizez eta arratsaldez aritzeko. Kurrikuluna bidali oiane.burgi@randstad.es elbidera. Ilapaintzaile estilista behar da Iruñan, interesatuak deitu 646-62 zenbakira. Berogailu eta klimatizazio lanetarako 2 iturgin behar dira Iruñan. Kurrikuluna bidali sergio@seiman.es elbidera. Autoeskolarako irakaslea behar da derrigorrez titulazioarekin. Kurrikuluna bidali vuela@gmail.com elbidera. Elikagai enpresa batek 5 langile behar ditu. Kurrikuluna bidali pamplona@sinergie.es elbidera. Ingurumen teknikaria behar da. Kurrikuluna bidali argoitoiz86@yahoo.com elbidera. Elektrizista behar da erdi edo goi mailako titulazioarekin. Kurrikuluna bidali intelec-instalaciones@hotmail.com elbidera. Familia arteko gaietan lan egiteko 2 psikologo behar dira. Kurrikuluna bidali cborja@hotmail.com elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera.
teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Don Esteve.